Egunon equipo, egunon eskamotillo kaupa familia, ipuñetarako prest. Bueno, bajor ere izango duzu zuen dosia. Gaurkoan ikusi duzu kandelak piztu ditugu. Izan ere, hauxe, gure ama kontatzen zigun gu oso txikia ginela, gu zazpi senide gara etxean. Bueno, baina etxe berian ezkara bizi, imaginatuko duzuenez. Baina zazpi ume izan ginen elkarrekin bizi ginenok, aita tamarekin, eta gure ama oso ipuin kontalaria zen. Eta da, bada oraindik ere. Eta iten zituen kandelak piztu, eta olako egun nahiko ilunetan, gaurkoa bezalako istorio iluna ere, eta beldur pixkat ematen duena, beldur gutxi lasai bili, kontatzen zigun. Esango dizu beste gauza bat, nik oso gaizki jaten nuen, egun osoa pasan ezaken jogur bat janda, ezazutela inoiz olakorik egin, oso oso mizkina nintzen. Eta nire amak olakoetan, jaten nenuen gauetan, edo afaltzen nenuenetan, ipuntxo hau kontatzen zidan. Ziur asko, zuei olakorik ez dizuete kontatuko, seguro primera jaten duzuela, baina bazpare. Hemen duzue postrea. Beraz, kukua kukua, ipuina, hasiko da. Begiak erne, belarriak tente, plak plak, mingaina atera, eta zuluan gorde. Txizkaz, ni kontari zuek entzule. Pazen behin neska bat argala-argala oso gaizki jaten zuena, alegian itxikitan bezala. Izena zuen Kontxita. Eta gure Kontxitari ba izugarri gustatzen zitzaizkion eraztunak, bakizue, hemen txera maten direnak. Eta ba, zazpi urte bete behar zituen egunean, edo pixkat egun batzu lentxeo, amari taitari esan zien. Ba, nik nahi nuke urrezko eraztun bat hemen txera matekua. Aitak eta amak erosi zioten urrezko eraztuna. Baina imaginatzen duzuenez, gure Kontxitak atzamarrak oso finak zituen da. Eraztuna jarri eta plak erori egiten zitzaion aldiro, horregatik Kontxita kalean barren horrela joaten zen, ematen zuen jende agurtzen zijoala. Eta ara, egun batean, amak esan zion, Kontxita, zoaz iturrira eta ekarri ura etxerako, garai hartan, noski etxeetan ez zegoen iturririk, iturri bakizue, etxeetako iturririk etzen, eta plazako edo plazetako iturri handietara joaten ziren pitxerra handiekin. Tan joan zen gure Kontxita, tan taran paran papam, jakina, hola joango zen. Eta betetzera zijoala orduan gogoratu zen eraztunarekin, kendu, iturriaren gainean utzi, ondo-ondo bete pitxerra, eta aldegin egin zuen eraztuna bertan utzita. Etxera eritzi zenean, ara, urrezko eraztuna, korrika batean itzuli, eta iturrian aurkitu zuen bai ala ez. Ez, arrastorik ez, han hasi zen, nire urrezko eraztuna, ai ama, aita eta ama, jakiten dutenean bilek, ui, goxo jarriko diadanak, ai, nire urrezko eraztuna. Tantxe, urbildu zitzaion gizon bat, oi, oso itxura txarra zuena, zakua zeraman bizkarrean. Horregatik deituko digu zakudun gizona. Nera maik deitzen zion, hombre del zaku. Oan ja ezaguna iten zaigu. Antxur bildu zitzaion, ta gaizto horpegi horrekin esan zion. Kaixo, zer bilatzen ari zara? Nere urrezko eraztuna hemen txegaldu eta ara aurkitzen ez, agertzen ez. Ui, zuketzen nuen aurkituko? Ba, nik uste baietz, zaku ondiontan sartuko nuen. Baina ezin naiz makurtu, sartu zeu. Eta bilatu. Ta Kontxita inozo, antxe, sartu zen, zakuan, eraztunaren bila. Zer dau, txoizazko bokaio zarra, puf, zer dau, galtzontzio zikina, puf, zer dau. Orduan gizonak, zaku eitsi bizkarrean zamatu, eta esan zion Kontxita. Hemendik aurrera, zuta biok elkarrekin ibiliko gara, eta niretzat egingo duzu lan, eta ondo portatzen bazara, eta zurekin diru pixkat irabazten badut. Orduan libre utziko zaitut. Baina txintxo ibili, bestela. Hor zaudete oraindik, eutxi, gustatuko zaizue. Antxe gure gizona agertu zen ba plaza batean, utzi zakua erdian, ireki eta Kontxitari esan zion. Eta orain Kontxita, nik esatian, abestu egin beharko duzu. Lertu zu? Bale, baina ez dut oso ondo kantatzen, Berdin da, zuk abestu lasai. Eta nasi zen gizona. Egin kantuan, zakua!
Eta gure Kontxita abesten hasi zen. Nirurrezko eraztuna iturria nuen utzi, eta horregatik zakonetan sartuta noani. Zakuan bizi naiz eta zakuan hilko naiz ni. Nirurrezko eraztuna iturria nuen utzi, iturria nuen utzi. Garai hartako jendia, orengoa baina tontuagoa omentzen, amak horrela kontatzen zigun, eta dene sinestu zuten, benetan zakun magikoa zela. Txalo zaparra da bota, txapela pasa gizonak, eta dirua eman zioten ikuskizunaren gatik. Zenbatu txamponak, ez da gaizki, oso ondo Kontxita, urrengoan ez abestu hain triste, jarri bizipoxa pixkat. Eta hola se, plazaz plaza, eta txokoz txoko, ibili eta aberasten joan zen gure zakudun gizona. Kau batean, ostatu batera iritsi ziren, ostatuak ziren garai batako hotelak edo. Eta antxe, noski, gela bat eskatu, eta gela ordaintzeko han ere zakua kantuarazi. Egin kantuan zakua. Baina gure Kontxitaia aserretzen hasita zegoen, oso nekatuta zegoen, usai txarra zuen, dutxatu gabe zegoen, apenas ez zuen jaten, eta eusen gauza preste iteko zegoen. Eta hon, hasi zen abesten. Beste modu batean. Nire horrezko eraztuna iturria noen utzi, atera nahi dut ebendik, ta horregatik zakuretan sartuta noani. Pixain nahi dut, zakuan bizi naiz eta zakuan hilko naiz ni, hau ez da zaku magikoa! Bueno, zaku du gizona, antxe imintzioak, egiten da, magikoa da, baina genio txarra du. Bueno, antxe gelara iritsi zirenian. Zer egin duzu Kontxita, gaur ez dizuta faltzen emango? Eta antxe, gelan geratu. Lotarakoan ere, zakuari helduta gure gizona. Baina taberna hartan bazen neska oso azkar bat ane izena zuena. Eta hanek zakuarena entzun da pentsatu zuen, hor barruan badago norbait. Hori ez da magikua. Agian herriko azkarrena izango zen pentsatu zuen, berdin zaigu. Bueno, aneri ze bururatuko eta eskailerakigo. Pim, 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 pim. Ireki zuen zakudun gizonaren logela. Nitz! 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 Ni. Eta antxe joan zen gizonaren gana, gizona antxe. Zurrunka batean. Askatu zion behatz bat, klak, beste bat. Eta gero, kendu zakua eta haren orde zapatila jarri zion. Korrika, zakua eta guzti eskailera jetxi, sukaldean ireki, tandik Kontxita atera zuen. Baina, neska, zer izara hor barruan? Zakudun gizona, dena kontatu zion, da orduan bien artean. Ederra intzuten, ikusi, korrika batean basora jetxi, eta antxe, zakuan sartu zituzten, xiste eta koske egiten dituzten animaliak, zuek esan. Hori da, sugea, ze gehiago. Sakua, sagua, ze gehiago, txakurra, bueno, txakur txiki bat. Ze gehiago, igela, bueno, bai, baita ere. Katuren bat, venga, bai, katuak. Denetarik sartu, eta utzi zioten berriz zapatilak enduta. Sakua. Gizonak biharamunean, berriz ere kantuarazi nahi izan zuen zakua, antxe, hotel berean, ostatu berean. Egin kantuan zakua, baina bakarrik entzun zen. Miau! Egin kantu, eta jendea parrez hasi zen. Gizona ez, zakudun gizona, aserre betean, hartu zakua, basoan ezkutatu, eta nasi zitzaion kolpiak eman, eta eman, Kontxita, lotxaratu arazi nauzu, baina nola egin dezu, holako. Zakua ireki zuenean, handikatera piztiak, eta koske egin zioten, eta zizt. Eta betirako, antxe geratu zen, hil da. Arrezkeroztik ez dago zakudun gizonik, baina zuen neskamutilok ondo jantza zue, zeren bizitzak indarra eskatuko duzue eta energia handia. Eta ez baduzue ondo jaten, ez duzue mundua jango, munduak zu jango zaituzte. Eta katu, ipuina eginda, zuk esan pelusa? Bukatu! Miau, miau gur!